Aukera, atxedenik hartu gabe, atxedenik hartu gabe. Eskerrik asko gonbidatzeagatik. Bai, naiz Eige Gurasoen Elkarteko koordinatzailea eta Eige Gurasoen Elkarteak hartzen ditu barne EAEko ikastetxe publikoetako guraso elkarte guztiak eta baita iparraldean ikasbi federazioaren bidez gaude, bale? Ni saiatuko naiz gehiegi errepikatzen Koldok esan duenaz, guztiz konpartitzen dut berak esan duena. Orduan saiatuko naiz gehiegi errepikatzen, baina bai egingo dudana da igual taula batzuen bidez pixkat erakutsi Koldok komentatu duena, bale? Ni oinarritu naiz uda aurretikan Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak atera zuen hezkuntza sistemaren diagnostiko atera zuen. Eta diagnostiko horretan badaude datuak gaur hona ekarri gaituen gai honekin lotuta dauden datuak eta horiek interesgarriak izan daitezke eztabaidarako, hausnartzeko eta zeratarako, bale? Diagnostiko honek barne hartzen ditu, orain arte egin diren PISA, inkesta soziolinguistikoak, ICIB-iren txostenak, ebaluazio diagnostikoak eta barrale horiek guztiak hemen barne hartzen dira. Azteko datu batzuk atera direnak, jaiotze tasari buruz, dokumentu horrek esaten duena da 2016-tikan 31 bitartean 121 murriztuko dela haur hezkuntzako ikasle kopurua, 121. Eta baita ere esaten du, tarte horretan jaiotzen 121 famili atzerritarrena izango dela. Datu atera dira, baina dira konkretuki dokumentuak esaten dituena. Eta jaiotze atzerritarra duten ikasle kopuruari buruz, jatorri atzerritarra, dokumentuan jatorri atzerritarra deitzen da gurasoak atzerritarra direnean, edo bertan jaiotako izan daiteke, edo izan daiteke baita ere kanpoan jaiotako da. Atzerritarra hori deitzen dio dokumentuak, izan daiteke bertan jaiotakoa, baina gurasoak atzerritarrak izan, edo atzerrian jaiotakoak. Kasu honetan, momentu honetan dazkegu, 115 badakagu hezkuntza sisteman. Lehen hezkuntzan 175 sare publikoan dago eta bigarren hezkuntzan orekatuago dago, baina ikusten dena da, lehen hezkuntzan bai dela gehiengoa sare publikoan dago. Hau pixkat, datu zera batzuk. Kuadro honetan, azken ebaluazio diagnostikoak, Koldo komentatu duena, ebaluazio diagnostiko egiten da lehen hezkuntzako laugarrengo mailan eta DBH-ko bigarrengo mailan, ateratzen zuen, elebidasun tipologiak, horri buruzko datu batzuk ateratzen zituen, hor ikusten duzue, tabla bat ateratzen zuen, ikusten duzue, adibidez, lehen hezkuntzako ikasleen 8%, gaitasunik gabeak, elebitasun gaitasunik gabeak, DBH-en 10%, ikusten duzu pixka bat datu, dokumentuan dazkazue, bazatuko dizkizuet. Baina, nik nahiteke nuen ona, Tabla honetan argi eta garbi agertzen da ikasleen hizkuntza kompetentzia oso lotuta dagoela ikasleen ISEC mailarekin, hori da ikusten duzu lehenengo zerrenda hori, ISEC maila da indize sozioekonomikoa. Hau da, ebaluazioak egiten direnean, ikaslei pasatzen zaie, galdetegi bat pasatzen zaie, da hor galdera batzuk egiten zaizkie. Gurasoen ikasketa mailak, etxean zenba liburu dauden, eta hola. Eta horren arabera kalkulatzen da ISEC maila. Orduan, lehenengo tabla horretan ikusten da, hau da, 0 da, 0tikan plus baldin bada, hobeagoa da, eta 0tikan bera dena da txarragoa, egoera sozioekonomiko txarragoa. Orduan, argi ikusten da, ikasle elebidun orekatu goi mailakoak direla, ISEC maila handiena dakatena, 0,46, ikusten duzu. Egoera sozioekonomikoa altuena dakatenak. Eta justu kontrakoa, bi hizkuntzetan gaitasun txikiena dakatena da ISEC maila individuala, maila txikiena daudena. Orduan, guztiz lotuta dago indize sozioekonomikoa, elebitasun mailarekin. Baita ere esaten du dokumentuak, baita ere oso lotuta dagoela adin egokitasunarekin. Adin egokitasuna da, zu dagokizun mailan bazaude edo ez zauden. Orduan, gero eta zenbaki altuago izan, gero eta adin egokitasun gehiago. Horrek esan nahi du, zuri tokatzen bazaizu, 6 urterekin egon behar zara LH-ko lehen mailan, hor zaudela, eta ez bali mazaude dagokizun mailan, orduan eta adin egokitasun txikiagoa, Hori oso lotuta dago baita ere elebitasun mailarekin. Gero baita ere jatorri etorkina izatea, hau da, goian ikusten duzu gaitasunik gabeak, horien kopuru, 112 da etorkina, eta etortzen bazarete bestaldera justu elebidun orekatu goi mailakoak 2,9. Orduan oso lotuta dago baita ere jatorriarekin, baita familia hizkuntzarekin eta baita lehen hizkuntzarekin,
Orduan, honekin izan nahi dudana da, elebitasunarekin oso lotuta daudela, bai isek maila esan dizudana, adin egokitasuna, jatorria eta baita familiaren hizkuntza, bale? Hori oso lotuta dago ikasle lortzen duten elebitasun mailarekin. Hau da berdina, baina DBH-koa, bale? Esan dizuet, ebaluazioa egiten da lehen hezkuntzako laugarrengo mailan eta DBH-ko bigarrengo mailan, orduan, bueno. Baina bietan datuak oso antzekoak dira, bale? Bueno, oso antzekoak dira. Eta, gero tabla honetan ikusten da baita ere, nola joan dan aldatzen ikasleen isek maila, bale? Hemen dakazue sare publikoa eta hor dakazue itunpeko sarea, bale? Orduan, PISA egin zen 3 urtean behin egiten da, orduan 2012-tikan 2015-era ikusten baduzue, guztietan, sare guztietan jetxi egin da ikasleen maila sozioekonomikoa, bale? Eta maila baxuena, sozioekonomiko baxuena da sare publikoko A ereduan, bale? Eta, kuriosoki, altuena da sare kontzertatuko A ereduan. Osea, justu gure hezkuntza sisteman ikasleen egoera sozioekonomika guztiz kontrakoa da sare publikoko A ereduan eta kontzertatuko A ereduan, bale? Baina ikusten duzuen bezala guztietan jetxi egin da, bale? Ikasleen egoera sozioekonomikoa eta aurretikan esan dizudena hori oso lotuta dago ikasleek lortzen duten elebitasun mailarekin, bale? Honetan, hau igual ezagutuko duzue, bueno, hau dokumentu honetan agertzen da baita ere hezkuntza sistemak egiten dion ekarpena elebitasunari, bale? Eta orduan 3 datu desberdintzen dira. Alde batetik galera planteatzen da, bale? Ikusten duzu euskararen galera. Horrek esan nahi duena da familia hizkuntza euskara izan da euskarako hasierako maila gainditzen ez duten ikasleak, bale? Bigarrena da euskararen mantentzea, hau da familiako hizkuntza euskara izan eta euskara maila erdia edo aurreratua izatea, eta irabazia izango litzateke familia hizkuntza euskara ez izan da ere euskararen maila, bueno, erdi mailakoa edo aurreratua dutenak, bale? Eta, bueno, kuadro hauetan ikusten da, bueno, hezkuntza sistemak egin dion ekarpena zerari, ez? Horri. Adibidez, hor ikusten dena da, bueno, alde batetikan, euskararen galerak gora egin duela, bale? 3tikan 6 lehen hezkuntzan eta 4,5-era DBH-en. Eta, bueno, hor batez ere esaten nahi dizuena da, ez? Osea, kasu batzuetan hezkuntza sistema bai lortu du familiako hizkuntza euskara ez zenena hori hobetzea, baina beste batzuetan galdu eginda baita ere, bale? Eta, bueno, kuadro hauetan agertzen da, osea, gero utziko dizkizuet. Eta, azken kuadroa da erabilerarena, bale? Hau da, arruek egindako ikerketa honetan, eta horre baita ere konparaketa bat dago 2013, 2015 eta 2017koa, bale? Eta hor ikusten da baita ere, jetxi egin dela ikasle eta irakasleen euskararen erabilera bai gela barruan eta bai gela kanpoan, bale? Hau da euskararen erabilerari buruz, hau datuek ikusten dira baita ere. Orduan, bueno, datu guzti hauek daude zera honetan, ebaluazio, bueno, barkatu ez, diagnostiko honetan. Orduan, bueno, diagnostikoa bukaeran esaten duena da, pixkat koldok esan duena, ez? Hezkuntza sistema bakarrik ezin duela, ez? Osea, azkenean, hezkuntza sistemak dauka ikasle aniztasun handia, bai lortu duela jatorrian familia euskaldunetakoak ez ziren horien euskara maila igotzea, ez? Baina baita ere, bestaldetikan gertatu dena da, familia hizkuntza euskara izan da ere, kasu batzutan jetxi egin da maila, ez? Orduan, bueno, esaten duena da azkenean dokumentuak da, hezkuntza sistemak bakarrikan ezin duela, ez? Eta pixka bat hori da koldok esan duena kartzen. Orduan, bueno, gu pixka bat hausnarketa batzuk hauen inguruan, ez? Alde batetikan, hau da, sare publikoko D-ereduko ikasle kopurua, ez? Sare publikoan 83,4 gaur egunean D-ereduan daude, ez? Eta, bueno, hori positiboa da, ez? Hori alde batetikan da, gurasoak egin duten aukeragatikan, sare publikoaren ia gehiengoa D-ereduan daude, ez? Eta baita ere, irakasleek egin duten esfortzuagatik euskalduntzeko, ez? Baina, klaro, horrek zer du izatea, D-eredua gerotan hitzagoa dela. Claro, ez da berdina, ez dakit nire garaiko D-eredua edo gaur eguneko D-eredua, ez? Gero eta D-eredua gehiago zabaldu sare publikoan, gero eta aniztasun gehiago dago, ez? Zera horretan, ez? Orduan, hemendikan abiatuta, gu planteatzen duguna da, pixkat koldok planteatu duena, ez? Uste dut, aztertu behar dela, orain arte erabili diren metodologiak egokiak diren gaur egunerako, ez? Orain artera dire gai horiek, ez?
Osea, gero eta gela anitzagoa baldin baditugu, aztertu beharko dena da, orain arte erabili diren metodologiak eta baliabideak nahikoak diren, ez? Eta horretarako planteatzen duguna da, zeren bidez, aztertzea esan dizuten bezala, nahikoak diren baliabideak edo baliabide gehiago behar diren gaur egungo egoera anitz honetan, bale? Eta bestalde baita ere guk nahi duguna da hezkuntza sisteman justizia sozialaren kontzeptua sartu, ez? Alde batetik komentatu dizuet, ikasleen egoera ekonomikoak eragin gehiegi dauka, bai lortzen duten euskara mailan eta baita ere emaitza guztietan. Osea, guztiz kondizionatuta dago ikasle bat, bere emaitzetan, bere egoera sozioekonomikoaren arabera, hori ezin da izan. Osea, diot, ezin dugu nahi egin da egoera sozioekonomikoa baldintzatzea ikasle horrek izango den euskara maila edo ikasle horrek izango dituen emaitzak zeratan, ez? Gainontzeko zeratan. Orduan, guk uste dugu nolabait hezkuntza sistema transformatzailea izan behar dela zentzu horretan, ez? Horrek esan nahiko duena da, kasu hori baliabide gehiago eman beharko zaizkiela, edo, ikastetxe batean adibidez, ez dakit, aniztasun handia baldin badago, adibidez alde batetik baliabide gehiago, ratio txikiagoak, eta baita ere, autonomia gehiago kurrikuluma egokitzeko egoera horretara, ez? Hori, noski. Gero baita ere, eredu linguistikoak bazterketa sortzen dute, ikusi duzu argi eta garbi, sare publikoan A eredua da izek maila txikiena dutenen eredua, ez? Orduan hori ezin da, ez da onartu, ez? Guk argi daukagu, ezin ditugula izan eredu linguistikoak, ez? Horrek suposatzen duena da argi eta garbi sare publikoan A ereduan egotea, getoetan, egoera sozioekonomiko txikiena dakatenak, ez? Gero baita ere, guk uste dugu positibo bezala baloratu behar dela daukagun aniztasuna, ez? Eta horretarako baita ere uste dugu, familien artean ere egin behar direla, ez dakit, informatu behar direla familiak aniztasuna dakan balore positibo horri buruz, ez? Eta baita ere, pixka leheno komentatu dugun arira, aniztasun honetan baita ere aztertu beharko dugu nola erakarri jende berri hori euskarara. Ze, klaro, gure garaian funtzionatu izan duten, ez dakit, metodologia ez dute balio. Osea, aniztasun gero eta gela anitzagoak izango baldin baditu, eman ditugu datuak, jaiotzen 21% atzerritarra, eta bar, bilatu beharko ditugu beste metodo batzuk horiek erakartzeko gure hizkuntzara eta gure kulturara. Eta pixka bat hori, zergaitikan ezin ditugu egin lehen mailako hiritarrak eta bigarrengo mailako hiritarrak, ezin ditugu egin lehen mailako euskaldunak eta bigarren mailako euskaldunak, ez? Orduan, guretzat horregatikan justizia sozialaren kontzeptua sartu behar dezkontzan. Eta nik amaitzeko, orain dela gutxi entzun nuen esaldi bat eta gustatu zitzaidan, ez? Helduen interesen araberako edo ikasleen interesen araberako hezkuntza sistema nahi dugu. Nik uste dut, hortik abiatuta, gauza interesgarri asko plantatu egitezkela. Eta, nik honekin amaitzen dut, ze Koldok izan ditu gauza asko, eta ni batez ere nahi nituen, kuadro behikin, ideia horiek pixka bat, kuadroen bidez erakutzen. Orduan,